Ai ama, ez dakit musika egokia den sukaldaritza saio baterako, baina gaurko gonbidatuak eskatu dit, bai. Ez altzaizue iruditzen musika honekin eta osagarri hauekin pixkat iluna geratzen dela, pixkat dark asuntua. Ba, gure gaurko gonbidatua, bera bai dela pixkat dark. Bueno, pixkan baino, esango nuke goitik beraino dark dala. Eta ikusiko zu elkarrekin, ze ondo pasako dugu. Iha! Kaixo launak, eguerdion, eta Markel jauna, ongi etorri, zer moduz? Ondo. Dena ongi? Ondo, bai. Dotore alnitxok. Bai, oso moderno zaude. Oso moderno, ez da? Bai. Bueno, zu diseinatzailea zea, ez da? Bai, hori da, bai. Baina, bueno, Markel bezala esautu, beha zauztarra da, Markel bezala esautu izaitugu gainea, baina Mark bezala zea, ez da? Hori da, moda munduan, Mark bezala aurkezten naiz beti. Vale. Eta moda munduan, bakik dark historiak egitetuzuak, dark estudioa dakazu, baina hau diseinua baino gehiago da, ez da? Bai, hori da. Queer, jendian, fetichismoan eta musikan asko inspiratzen naiz, eta hortikan bideratzen naiz pixkat. Ona. Eta zukalde zengun moldatzea iz? Bueno, ikasten nahi naiz amatxokin nago. Ba, gaur elkarrekin eundoko porruzalda ingo deu, gio almondik itagatuk ingo ditu lehatzenak, eta aldi berian, ba, ondo pasa, aldi lagunak. Bueno, lagunak, eta Markel o Mark, nola dituko jat? Esuna, Markel nahi bazu. Baina, Markel, zauztarra izela gota, zauztarra gaitukelako bilok. Baina danontzako, Mark bestela, Bueno, hemen ningo deuna da, porruzalda normal bat. Vale. Porruzalda normal bat ingo deu, porrua dazkau, batzu jakau, patatak, ingo deuna da horrena batzu jai golpe pixkat eman oliotan, behin, ja, buelta batzuk eman dizkiunian, patatak zurituta kaskauta botako ditugu, porrua garbituta eta pusketetan, urez estali, gatza pixka bota, eta hori ziko gixatzen da, porruzalda, normal bat ingo dugu, betiko bezala. Eta hori izangoa gaurko platera noinarri ja, baina esan duen bezala lagungarri ingo dugu lehatzan almondiga batzuk. Arrai almondiga batzuk. Nola ingo ditugu? Lehatza garbituko dugu, mamilateako jo, garbi, espina gabe, asali gabe, txukun, eta otarraizkekin berdina ingo dugu. Otarraizken buruak enduko ditugu, asalak endu, gorputzan bakizu este bat eukitzeula, este txori atea, eta garbi, ere txikituta bertara botako dugu. Eta hor gehituko dugu, hemen dakagun baratzuria eta porrua, ingo deuna da ondo gorritu lapikuan, eta nasketa hortara gehituko dugu. Gio, horrekin zein dugu? Arrautzak indadana, botako dugu, almondi batzuk itian bezala, bolatxo batzuk ingo ditugu, eta behin ja, masa prestauta gaunian, gorputza ganian, ingo duguna da, irinetatik pasa, frigitu, eta gero, porru saldan gainean jarriko ditugu, baina platera eratzeko, plater printzipal bat izateko bezala. Eta lagungarri ere bai, gero ja hemen otarraizkak buruak dazkaula, otarraizkan buru horiek olio pixkaten sartuko ditugu, zanpatuko deu, pixka zukaldatu, iragatziko deu, eta olio berezi hori, ebai, gainetik botako dugu, aberazteko gure platera. Ados? Bueno, eta hau esan da, lanin jarri biharria. Hemen, behitu, ni hasiko naiz batzu joiek horritzen, eta gero porrua berta botatzeko, eta zu patata hauek zuritzen, eta kaskatzen, bale? Perfecta. Emango ja zuri gailua beto, ez da? Bai, asko beto. Neka, heluzai zuri gailua, eta oire kontu, eta ni esan bezala, horrean batzu gorrituko ditugu, eta gero hori sartuko jo. Bueno, kontatu duzun bezala, bueno, dark sortu duzu, erropa diseinatzailea zea, dantzariare baki bat zea da, baina esan duzu zure proiektu hau diseinatzia baino gehiago dala, ez da? Bai, hori da. Nik bazen nintzen moda ikasten 2018an, hola? Eta nik nire Instagram pertsonala daka, eta orduan esan nun, zeba ezirek beste Instagramaz moda erakusteko, eta zeiteten, eta zertan inspiratzen nahi zen. Eta hortikan... Osa, daka pertsonala eta gero profesionala. Hori da. Eta hortikan, bazen nintzen, kuadriakoa izegitzen, jendia izegitzen, eta hola, eta behin lagun eskutu bat inbergenun, eta esan nun, presupuestua 2 eurosian. Eta esan nun, zerrakatitia nire egiten egiten. Eta hortikan, esan nun, ze bat ez diten sudadera bat, lagun batentzat,
eta aurrian jarri nion nire logua, zarra, eta atzian ama Virginia bat purutasuna erakusten, la delicadeza de la Virgen, eta holako gauzak. Nola inuan hori? Iki margotuta eta dana? Ez, bialin, baina nik zerotikan josi nun, patrona huen nun, eta dena. Eta hortikan lagunak azizian eskatzen pixkanaka, sudadelak eta hola, eta hortikan azizan pixkat dark, de repente azizan. Ona, hori nahi dianea esan, 20 euro dituan, baina ire eskula nahi zuan kobratu, ez da? Ez, oida. Bateria, bakarrika. Bai. Vale. Eta hortikan azituan lagunak eta historik eta erropa eta eskatzen da historik, eta hori ja, esan nuen, hemen, ibilbidea ziok, ez da? Bai, bueno, probatzen juten izan, azkenian, enekan konzeptu oso klaru bat, estetika banekan, oso punkila, beti fetichismoan inspiratzen, larruan eta hola, eta proiektuak beti pixkat hortara enfokatzen ditun, eta nire irakasleak esate ziren oso ondo ditezu hau, Sebastio oso maten oportunidade bat, eta horrekin segi. Eta hortikan, gutxinaka kolekzioak iten, oain azkenengo aldian kantzontzioak ite ditu, telaskuak, eta holako gauzak. Bai. Eta, Augustia, esan dezun bezala, dark munduan barruan itezu, baina esan dezuna dark hori ez da bakarrikan askok pentsatzen duena, ez da? Askok gehiago biltzeu, ez da? Bai, ni txikitatik indet dantza, laugarren maia nola zen itzan, lagunakin, eta hor konturan itzan, nik nire bizimodu bat dela dark azkenian, no? Porque azkenian, queer genian inspiratzen naiz, ni queerra naiz bai, orduan dantza munduan ballroom da, eta ballrooma da pixkat bogina bakizu zer dan. A ber, igual hitz hau egoan pixka garatu izkigu. Ballrooma da sortu zan, jende beltzak sortu zun, queer kolektiboan daudenak, eta horiek hasi zian lokal batzutan dantza egiten, espresatzeko. Queer zeak dia, ezbitarrak dianak, ez da? Hoi da. Eta hortikan, kontzeptuak gehiozo baldua munduan, eta hori ezin izan ikasten, nire kontutikan etxian, eta hori bai, asko inspiratzei, ze nik jende honekin nahet ibili, porque nire lagunak dia, azkenian orduan. Eta hor ondo sentitzeaiz, eta hori mundu da gaztenean. Bai, hori da. Bai, eta hori, dantza hori, mota hori sartu iten nire kolekziotan eta hola, saiatzen naiz, oso saia daulako jendea aurkitzia dantza hori iteuenak. Baina, bueno, gutxinaka, bestela ni atatzen naiz, o eske igual, ni zen. Eta zer dantzan motaek hori zehazki, nola? Daude como bost kategori. Lurrekua, aurpegia, dago, runway izena, hori pasarela itia, eta holako gauzak. Eta normalian bezuakin, bota iteia lurrea, eta hola. Beitu, aurretatik pasako jat, hori bota horrea organiko bat, eta hola, ura pasako ziot, eta guain kaskatu ingoitu. Kaskatze aldituk hauek, baki nola iteken, ez da? Pixka labana sartu, eta pixka sartzekenean, klak, gero kaskatu, bale? Hola, gero, horru saldaiteko garaian, almidoia gehiago ateatzezako, eta saltza potolua guagatzezako, bale? Ondo. Bueno, eta hau guztia, nun ikasen, nun garatu, nundik noa ibiliaiz? Nundik noa, normalian Donostin ikasietena, AEG ikastetxean, eta geho asko segio moitzen naiz Bilbotik kanta hola, kontaktu gehiago askat, eta azkenean niri ja haundi jo da, oran asko zer da kontaktuak itia eta hola, eta hortikan moitzen naiz pixkat. Geho ibilinez azken aldian Madrilen, pelukei batekin, Jose Urrutiak, Bilbokoa dela, eta hor jungea los premios nacionales de peluqueria. Ez genuen irabazi, baina, bueno, finala iritsi ginen, eta hor pasarela bat itea, tal, eta nahi esan zin bestuario guztia iteko. Hiru look aurkeztu nitun, eta oso ondo gila esan. Eta, bueno, eta dula gutxire kolekzio berri bat atea dek, ez da? Bai, bai. Bueno, a ver... Nola izen nahi kolekzioak? Erdoel 2024, Ongietorri Infernura. Ongietorri Infernura. Da zertan datza kolekzionek? Zer topatuko du kolekzio honetan? Kolekzio honetan, daude, itzaitu pixkat, Grindr aplikazioa dela aplikazio bat digatzeko. Nola zarautzen, bueno, herri txikitan, nola... gay feminin hori erabiliteu, Gay feminin hori zer deko, a ver. Pues mutil bat, pizka femeninoa dana, no? Bede oso maskulina izan, pizka femeninoa. Eta hor, jendea oso diskretua da, eta hortikan inspiratza pizka nola erabiltzeuen pizkat, pertsona hori, gauzak iteko, eta holako gauzak. Eta hori nola irudikatzen deko hori?
Ba, bitu, daude 8 look, eta look bakoitza zer representatzeu, badibidez. Lehenengoa da Femme Queen, dala, gay feminin hori, ezta? Gero dao diskretua, dala heterosexual bat, esperimentau nahi duna, eta gero, ja, sartzegea zentzatzeiotan. Badibidez, 3. looka beldurra da. Beldur hori, gehatzea tipo diskreto batekin, ez dizula maite, tal, ez dakize. Gero, errautxak. Errautxak da, después de pasar todos, nola sentitzean zu, eta hola. Gero dago argia azkena dala. Argiak azkenean, representatzeu ze fuertia zean, la luz del final del túnel pixkat, no? Vale. Eta gero, hainbat look daude. Eta look haue, nun aurkeztu indituk, nun kaleratu dituk, nun topatu... Nun zizkau topatzia? Indeu bideo bat, TikTokeako, minutu eta erdi, eta Instagrama hilo genuen, eta dena Instagrama hilotzen normalian. Kolekzioak gehiago nahiz moitu, uste pena mereziula jendeak ikustia, baina hori, oaingoz, etxian dakat, deskantzatzen, gogorra izan da urtia, porque azkenean erdoil, dator erdoil 2023. Nik eskolan enun utzi, dela pare bat urte, enun aurkitzen nire inspirazioa eta hola, eta atean nun, herrikiroletako kolekzio bat, inspirauta, zure txapela dantzariana, adibidez. Eta, hori, herrikiroletan inspirau nintzen, harri jasotzaia, dantzaria, raunlaria, hori, kirol mitikoak, hemen guak. Bai, herrikiroletan, alegia. Bai, eta hori izan pixka, erdoila nola neon kreatibamente ataskauta, eta hola. Eta horri nahi onguelta teman, eta pixka... Bai, eta orduan, erdoil 2023 gertua, eta zanun, nire kontzeptua aurra atea berda, así que, da hori da, pixkat, indetena. Eta bertan, ze material erabiltzeituk, zerrekin inspiratzeaiz, o... Hori, lehen osan dizut, inspiratzen naiz musika undergroundian, queer jendian, eta fetitxismoan, fetitxismoan adibidez, larruan. Hola zinitzen katietan, eta hola. Baina normalian ere materialak berzikla bitet dena. Dena bigarren eskuko gauzak initet, eta nire tejidoak, nahi gustatzen zain, nire tejidoak itia. Que sea uno dena, eta listo. Osea, dana bat gustatzen zaik izatia, Bai, egia zen bai. Eta horregen bateik ze, igual... Lujo bat da, osea, igual, normalien oso artistikoa dira nire arropak, baina ez daka inorek tejidori errepikatzeko. Bakarra ekela legitera, ez da? Orduan hori pixkat espeziala itete, bai. Iri, eta eramateikena ere bai, eta azkenian eos... Hori da. Ona. Eta, adibidez, esan dikena birtziklatuta, ze juteiz, bigarren eskuko dentetata gauzatu bat zaitu, o etxian ja amak abandonatuta zekaken erropan bat arrapatzen, edo... Denetik. Lenguan, adibidez, ongetorri infernura iteko, Koperakin kolabora genuen, Kopera Bilbao, eta behaiek eman zien material guztia, eta ni hortik anazin izan pixkat kolekzioa teatzen. Nik diseinetet, oza, pixkat, eta gero, depende del material, ateatzera gauza bat, edo bestia. Eta gero hau dana aurre ateatzeko, azkenian igire lanak itituk, ire historik, baina hor modeluak, berdituk, historia, berdituk, arazkilari bat, berdek, ez da horri aurrera emateko. Aurten, ekipo oso honak aurkiu naiz, adibidez, eneko goikotxera lagun bat, erdel konzeptuan hasi zen erekin argazkiak ateatzen, bere neskak diseño grafiko batzuk iteitu, bere aita peluker hori Bilbokua Jose Urrutia, horrek azkeneko kolekzioko argazkiak, makillajia, pelukeia eta dena intzun, bere lankide batek casting modelo bat intzun, eta dena, eta orduan, bestela lagunak izatea normalian, animatu iteia, eta... Ez que gauza lehatza ekartzia, baina gero lehatza hori planteatu, berdek eta gero planteatu, eta berdek eta gero batean, berdek eta azkenian lan asko, zeukela atzetik anez, eta ni bakarrik iteko azkenian, nekau iteu, baina bueno, aurten oso pozik egia zen, taldiakin. Bueno, hemen ikusiek, hemen itzein da lehen da biziko urratza porru salda bat martxan jartzia, indeu. Betu, hemen ez dugu eltze askarrian jarri, Ba, nik etxian hau ite jatenian, jartzet eltze askarrian, emate jok tope, eta bzzz, azteanian tope, itxaltzet, eta bere beruakin ja, porru salda egin da. Listo. Eta orduan etxian, ez da gain horrek eskuzaikan, porru salda behar bat iteko, denboira ikaiztakala ikusezu hemen, 5 minutuan, nola indeun bilon artean, eta eltze askarrian beste 5 minutuan, egozita hongo zan. Gero atea, eta goxo gateko. Guain, urez estaliko deu, goxatzen utziko deu, eta erreportai bat ikustea jungo beha. Ados? Ados ondo. Ba, zehazki goaz, Iruñara, kafe fikara,
Eta bertan, zerbait goxo-goxua, prestatuko dugu. Guazen bertara, guantxe gaude bueltan. Kaixo, Debora eta Irati gara, gaur Iruñeko Aldezarrean gaude eta Fika kafetegia aurkeztuko dizuegu. Fika Deboraren proiektua da, bera ostalaritzan aritu da betidanik. Eta, ikasten zuen bitartean, tabernetan eta aritzen zen, eta Bartzelonan zegoelarik barista formazioa egiteko aukera eman zioten, eta geroztik espezialitatezko kafea maitemindu egin da. Gero bere ametsa kafetegi bat irekitzea zenez, Fika ireki zuen orain dela 7 urte. Berak azaltzen du Fikara etortzea esperientzia bat dela, ez dela bakarrik kafetxo bat hartzea. Dekorazioa gainera zehetasun handiz aukeratuta dago, eta altzairu guztia berrerabilitakoa da. Gainera hori, urtean zehar ekitaldi eta erakusketa asko ditugu, pasaden urtean Iruñeko Orfeoiarekin flash mood bat egin genuen, eta hori Gabon kantei buruzkoa zen, eta nahiko polita geratu zen. Erakusketen artean, badaukagu urte osoko erakusketa bat, Senegaleko poltsak dira. Hango oialekin eginda daude, eta lortzen dugun dirua gobernuz kanpoko erakunde batentzat da. Eta erosi daitezke edozein momentuan. Eta, gure kafe eskaintza nahiko zabala da. Mundu osoko kafeak dauzkagu, Etiopiakoak, Kolonbiakoak, Burundikoak, eta hemen zehatzen dira, eta gero hemen egiten ditugu, filtrozkoak izan daitezke edo espresoak. Eta kafez gain, gurmeteak dauzkagu, garrantzi handia ematen diogula prestakuntzari. Izan ere, bakoitza badauka bere temperatura zehatza eta infusionatzeko denbora bat. Gero gozogintza nahiko ditugu, gure eskintze zabala da ere, eta dena hartzen dugu Iruñeko obradore txiki batetik, taldea emakumeak direla, eta badauzkagu glutenik gabeko eta aukera veganoak ere. Horrez gain, kartagazia daukagu, eta badauzkagu adibidez kremak, entzaladak, sandwichak, eta gehien saltzen dena normalean urdaiazpikoko tostada da, eta baita ere Cesar entzalada. Ezagutu duzue gure proiektua eta gure eskaintza, eta orain gure entzalada famatua prestatuko dugu. Gaurko errezeta Fikako Cesar entzalada da. Horretarako binagreta bat prestatuko dugu, hartuko dugu olioa eta ozpina, nahaztuko ditugu, ostean albertxikoko marmelada eta mostaza botako dugu. Marmelada kilometro zerokoa da, hemengoa, Nafarrokoa. Ondoren tomatea jarriko dugu, ostean rukula eta espinaka, normalean letxuga darama eta guk rukula eta espinakagaitik ordezkatu dugu zapore gehiago daukalako. Gatza eta piper beltza botako dugu eta binagreta. Gaurkoan Cesar entzalada aukeratu dugu, gehien saltzen dena delako, baina baita badaukagu beste entzalada bat kalabazakoa, orain temporadan gaudela. Zukaldea irekita dago egun osoan, orduan platerrak eskatu daitezke edozein ordutan. Ordutegi zabala daukagunez, entzalada hauek egun osoan zehar eskatu daitezke, bai gozaltzeko, jateko edo afaltzeko. Oilasko errea da, tamen labean berotzen dugu, bero ateratzeko, gero gazta botako dugu parmesanoa, ondoren jogurta saltza eta bukatzeko gure tokea botako diogu. Badira arto motak. Egia esan da denetariko bezeroak dauzkagu. Hemen jende gaztea etortzen da, familiak, lankideak, denetarik dago. Eta bukatzeko gure tokea emango diogu, arto malutak botako ditugu, ez dugu ogia jartzen dugu artoa. Deborak etxean, eta listo. Ikusi duzue nola prestatu dugun gure Cesar entzalada, badaukagu hemen baita ere matzalate bat eta pinklate bat. Gu bazkaltzen geldituko gara, eskerrik asko eta nahi duzuenean etorri zaitezkete Fika kafetegia Iruñan. Agur!
Hau paneskak eta gora zuen plater goxo hoiek. Ze goxua, eta ze itxura entxaba daurek, Ai, ama, Iruña joteko goguak ingatu naiz, baina beste baten junbiarko deu. Pasatuko gea eta dastatuko deu. Besarka handi bat eta gurean jarraitu behar deu. Hemen inbiar deuna da, hau irekiten hasi zaigu, hemen dago mantxo-mantxo, ingo deuna da, behitu nik baratzuia eta porruan txurila hartukoet. Pixkat lapikoan gorritu, eta geho, nasketan barrua sartzeko, eta zuko tarraizka, garbituko izkazu, bale? Bale. Garbitu aldizu gordinik antzegula. Gordinik igual ez, no? Egozita igual, bai. Egozita eta maionezakin onduan, bai. Baina, bueno, zaingo naiz. Oitek, errazingo jo, ikusiko. Ingo zuna da, baitu, Sikina botako zu. Bueno, sikina ez. Azalak, honea. Ez diala sikinak. Olillo aiteko erabiliko, bale? Ingo zuna da, bai burua eta bala azal guztik, honea. Eta gero, baldakizu atzeko este hori nola teatzen. Baitu, bat ingo jat. Hemen itezu burua, bale? Bertan botatzezu. Baitu, hemen ate intzaio. Que suerte. Ja, ezin jaterak utzi ondo. Baina, bueno, ez bazaiko lateatzen urrengoan, nila hunduko jat. Ikitek buruak kendu, azal guztik kendu, eta bestelak ero itezio unaek, atzekalden marratxo bat, rak, eta puntakin ate itezio beste hori, bale? Perfecto. Eta, bueno, bota honea azal guztik, olio pixkatein satuko deu, eta gero, beste haragila, ingozuna da txiki-txiki, eta bolontan jartzen dugu gea, bale? Hemen gero, ja, almondigitak iteko. Eta esan dako, ni almondigitan, porru eta batzu ja, goxatuko lapikuan, bale? Oso ondo. Bueno, Dark History dana, danok aldakau pixkat hori alde ilun hori hor barruan. Nik ustet baietz. Alde rebelde, divertigarria, parranda gustatzen zaiona, jendeak ineotia, porque azkenean Dark oso soziala da, porque azkenean kontzeptua da, baina ni naiz azkenean, eta ni oso persona soziala naiz, beti jendeak innao, parranda nauten ez, asko gustatzen parranda, eta hori, ni pixkat hori, ustet hori dala, deno da kaula. Hombre, edadian ahore bai, Bai, hori bai. Pasatzen nahi, zaitzen, ja, batzutan liau egiten, baina, bai, abortzekat, bai. Eta, zuk adibidez, zure alde hori, nun loratzea, zertan da gehiena? Gehiena, o darkena, o ez dakit nola deitu. Gehiena, teknoparrandetan. Transforma egiten naiz. Oso loko bihurtzen naiz, oso ondo pasatzen, musika asko sentitzet, eta ustet momentu badala ez pentsatzeko. Disfrutatzeko bakarrikan, lagunakin egon, eta musika hartun batiat zure belarritan, eta listo. Eta oasis baten sartu, eta hotxe gozatu, ez da? Bai, hori da. Eta gero jaskera aldetikan etare bai zeizatea, zer da? Osa, pixkat, ez dakit nola da, no? Atentzioa ditzia, oso ez dakit, zein da helburua. Nik uste azkeneko kolekzioan, nahet jendeak jakitia, pasatzen aplikazio hortan erreala dala, eta ni bezalako jendiare bai ikustia ez da hola bakarrik, kasu asko gertatzea holakoak, eta lasaioteko komunitatea hemen daula laguntzeko. Eta hori, honetan volumen asko erabiliet kolekzioan, hori, jendeak ikusteko hemen gaudela, eta errealitatea dela. Eta hori, askotan hori gertatzea, no? Bai, pena dana da, batzukola izan diala, eta igual bizi guztian, beti oitzaldian, atea gabe, eta bere nortasun hori akutsi gabe diala. Eta nibili nahi, 25 urte, ni izaten, nerekin egon, nigan apoiau, lo que sea, osea, hemen naho, pertsona bat naiz, eta listo. Dudi gabe. Eta inbergena egalaia izan, zoriontxoa izan, da inorri molestatu gabe ibili, nik beti esaten dena, ondo pasa, eta ez pasa, besti bai molestatzen, hor konpos esaten duen, ez da? Bai, hoi da. Gio, askotan entzun berko dituzue gauzak, bai, igual, ez zaizkizuena gustatzen, o jendia, bandikan, ez tazkalako hankak lurrian, ez da? Bai, adibidez gure herrian, bueno, jendia indaian ere pertsonataz, baino hasieran gogorra izan zen eretzat, tunika bat eramatagatik, o takoi batzuk eramatagatik, o lo que sea, gaizki behiratze ziren. Baina, haizu, enaiz moztuko nizateaz, zuregatik, osea. Hor konpon behintzako, ez da? Bai, hoi da. Aladek. Bueno, eta jendia izazki zen nahi diok elearazi? Ez dakit egila zen. Ez dakit. Usted, hori izan dizutena, hemen gaudela, eta ikustiak hemen gaudela, eta punto. Ez da, beste ez error. Dudi gabe. Horregatik. Bueno, eta mola desfiliak bai indituzu, ez da? Bai, hori da. Zentzuk izan dia hola... Bai, inditut. Rave Wedding izan zen lehenengo kolekzioan. Bai. Zer nahi dik esan horrek? Ingleseko hitzoiek? Wedding eskontza eta rave bat. Parranda bat, no? Bai, ilegala izatea normalian, baina, bueno, igual zaigu hori. Ta hori izan zen, nire kolekzioan de novias y novios. Initun.
Eta hor, eskontzako trajeak erakutzen dituen, hori joan, gazte batzuk organizau zuen, eta hainbat diseinadore juntau ginean, desfile egiteko, eta hor arkeztu nun. Geho bai hori joan urren gurtian erdel 2023 herrikirolatako kolekzio batean nun. Eta geho hori konta dizutena, Madrilekuare bai indet. Ona. Bueno, eta hori zer da DJ? Bola ber urtero bat itia, o zein dek ritmoa badakakena? Ogain urtero batua gutxera bera? Intentzioa izan. Hau hori joan nahi nun arkeztu, baina ez date azkenian, orduan nun baita nahi moitu, eta zeo zein. Rekomendau die Bilbon moitzia pixkat la enkartada dala, asoziazio bat nun desfileak iteia, eta area jutia. Orduan pentsatzen nahi naiz, replantatzen nahi naiz, eta hori. Eta, adibidez, urrengo kolekzioko diseinuak eta planteamentuak eta pentsauta azkak edo? Bai, ja izena baka eta kontzeptua pixkate bai planteau dut, izena hau eskeletos, huesos y calaveras. Ongi etorri infernura da aurreko kolekzioa, eta hontan ja infernu barruan gaude. Eta, bueno, pixkat Elizan, eta hori inspiratuko naiz. Eta hori, nahi aurkeztu, la enkartadan. Emate bai aukera, horea noa. Ona. Hau txikillo edo? Ondo ziok, oso ondo, bai. Nik eguain lehatza errez garbituek, Finibilia iz, ondo. Hemen ibertetan nire bai lehatza garbitu, gio nasketa prestatzeko, eta goaz, txerrek itxarraka. A ber, lehatza oso ez dietera, beliko. Pusketa bat ditu, bustan aldea moztuko ziot horrela, hemen dikan. Hemen dikan moztuko ziot, arra itxura zikaken lehatza honek. Ja, arraizali altzea. Hombre, aitan arandik jadaka. Ahí ba. Txikitatik arraia jate. Batpensatea, Casa Herrero baki, baino, Ya te digo. Bueno, eta modan inguru, modan historia nundikan etorri zaik? Uste txikitatik izan dela, ama beti oso estilosa izan da, beti markela, ondo gehatza honekin markela, ez dakize, eta ebai, dena zatizutik, bizkat dena improvisatzen, eta hainitzen bilatzen erdi mailako graduak, eta aeja aurkitu nun superiora zala, eta zanun, apunta ingo naiz, uste ite zaitela, txikitatik, igual gazteon itzanean, blog de moda bat irekin nun, eta nire lukak erakusten ditun, jendiai, bai erakusten nun, bidai bat Madrilea lagunakin, esplikatzen nuen ajute ginean, zen lukera baten genuen hortan, eta uste, hortik azizan pixkat nahi moda moitzen barrutikan. Eta hortik aziguan, eta baino, pentsatzen guan bukatuko gualaia diseinu batzuk iten, pasarela batzuntzako zeak iten, musikero batzuntzako ropa iten. Keba, ez, eno pentsatzen. Osa, karunekan, enunela moda izan, baizik, modain, baino, enun pentsatzen bazade bez, oain zinemaldian egon naiz telmo iruretakin jantzin diot, arri jasotzaile galtzakin, eta enun sinisten, eta ez sinisten, kainak aire bai, eskatu gintzin beste galtza batzuk, eta esaten ez detu lertzen, ez detu lertzen zeba. Baina, bueno, berbenir, fluir, eta ondo atatzen oso ondo, eta listo. Hola, izatitu gauza, egiteagatikan, da gainen egotegatikan, da ez etziketzekulako esaten ebai gauzazko, ez da, eta venga, ez da? Hoi da. Bueno, eta, ni pentsatzen, nire alko nun izan, zola, nire amona jostuna, baina zuga, ez tekezu, aldezu, familia ez tekazu, jostunik handa hola, ez da? Amona, igual txikitan, itezizkin gauzak, eta behiratu iten, baina enekan interesikan horregatikan. Eta bain, klaro, ahora, amona noleitea, amona mesez laguntza, baina. Ona. Bueno, hemen, azalak endu ziotona, alde bateaka, danak entzeko ondo, eta guen pusketa hori beste aldeak enduko, dena ondo aprobetxatzeko. Vale, hemen ja arraiak garbi zekau, azal hauek eta espina hauek hemen utziko ditut. Salda bat inberbadu ondo torriko segulako, porrun berde pusketa honekin. Dekau gitea, ez ur pusketa hauekin, da hemen porruan berde hau, salda atxo batin, da gauian arroza egiteko, ezin hobe. Bueno, inberdetena daure bai txikitu, baitu. Ja hor zaudela, haure txikitzen joan. Venga, perfecto. Haure laukitxoetan ningo jau, eta dena horra botako dugu. Hemen de ikusi zuen bezala, horru eta batzu jaila goxatuta azkau, gero elkartuko deudena, eta bago txerek itxarraka. Bueno, eta Markel, dark historia guztia ziguan gainea, blog baten idazten hasi itzalako, ez da? Hoi da. Eta zein idazte guan zehazki hor? Hor, hastian behin publikatzen nun, zer amaten nun. Look bat aukeratzen nun aztekua, eta hor erakusten nun, nungo hazian nire prendak, zertan inspiratzen itzan, eta horako gauzak. Eta hori, esan dizutena bidaiak, edo plan diferente batzuk, edo lo que sea. Hor betikotatzen nun pixkat, aztero. Baina gutxinaka utzi nun ze azkenean. Igandero, argazkiak atea, bloja, hillo. Lana egazkenean, ez da? La pereza me gano, eta hor lan utzi.
Jon, bai. Hori ala izateke. Sare sozialetako historik eta ikusten dianak, jendiak ez dakik batzetik zenba landa hone. Jendiak zenbat ordu sartzeitun. Ez du ikusten, baina gaina, jendiak mateu hobi bezala aztezea, baina geho hobi hori lana bilakatzea. Bai. Ta hobi ja lana ekenian jeste hobi ja. Ja lanaek. Nik horregatik TikToken eta hola normalian prozesuak erakuste ditut, jendeak ikusteko zelan da honatzian, porque es que batzuk esatei, segar ez, tio, 30 euro kamiseta bat, ja, baina es que ni kontzeptu bat sortu betortako, jendeak ineo naiz, argazkiak atea ditut, eta holako gauzak. Erregalatzen, kamiseta azkenian ia, Bai, horregatik. Halaek. Ona. Bueno, eta lehen esan deken bezala inbeste gauza ititukela, ja kontu galdutak akela ere bai, bideoklip bat entzako ere bai, bueno, jantziak eta ere bai indituan, ez da? Bai, Karla Lunak nire eskolan ikastezun, eta esan zin, nerekin inau, bideoklip bat, zu jantziakin, eta, bale, venga. Eta perra di bai zenoa bestiak, eta hori empoderamendua iburuz itzeiteu, hori ballroomean inspirau zan pixkate bai, bea bideoklipa iteko eta hola, eta parte de diseñador, junitzan, dantzari bezala, eta dantzan ateatzen ez bideoklipane bai. Así que, bai, eta hori puntazo bat izango bane bai hori, ez da? Bai, lehenengo lana remunerauta izan zana. Eta, kriston ilusia intzinerekin kontatzia beak, eta hor da, bideoklipa, moitzen. Ze ona, hor aldao, martxan da hor duen, ez da? Bai, YouTubeen dakazue. Guazen ikuste. Markel, ona, Bai. Ona, eta ze ropa, eta ze, hori lana emango ikoitana antolatzia, ez da? Asko, bilera asko genitun, ja bete hola onginan dena iten beha, eta ingen dena batea, eta... Osa, ja bete oso baina buru belarri, ez da? Bai, justo, dago alkandura bat flekuak etzela iristen, eta, bueno, lokura bat izan zen, eta gero rodajia masai hortu izan zian, así que gogor juntzan, baina oso posik resultauak inta hola, así que... Ze ona. Bai. Azkenian gogorra jutitur ginen gauza, baina erantzuna ona ekenian... Bai, jazta posik, oso posik. Ona. Bueno, hemen txekau, olilloa martxan. Gero ingo deuna da buru hauekola zanpatu, baroko zukuk eta ondo ateatzeko. Hemen inberdeuna da, beitu. Hemen dakau ja, beitu, porrua eta tipula, o porrua eta batzu ja ondo goxatuta. Ingo deuna baitare, honea bota, horrelaxe, dena ondo harrapatzen, txiki inda. Vale? Eta, hor dakaun, ogixetua, batzutan hau iten deunean, hau gatzare bai botako jau, gehatzen zaigu pixka bigun egila. Eta geho bola txokiteko gelditzea bigun egila. Orduan, botatzen jau, pare bagoiara da ogixetuana, gorputza pixka temateko, eta geho inberdeuna da hauek pregitu, hori iragatzi, eta porru salda martxan dihua, bago hartxerrek itxarraga. Ingo duna da beste reportai bat ikusta jungo geha bitartian, bale? Bueno, eta hiri gadibidez gustatzen altzesik etxian bainua gartzia eta ure peleta. Josita geho, oberena, bai. Gatzakin eolare bai? Bai, hombre, aprovechen berda. Ikusiko, gatzak bereziak nahi baitu prestatu gola kolorekin, usainekin eta gusto ateatzeko bertatikan, aiora urbetan ajungo geha, eta eundoko nasketak ititu, guazen bertara ikastea. Eguerdion, Joseba, Aiora Urbieta naiz, eta gaurkoan etxean oso ohikoa dugun osagai bat erabiliaz, gatza erabiliaz, bainu gatz bat egingo dugu oso modu sinplean. Bueno, gaurko bainu gatzak egiteko, itxasoko gatza erabiliko dugu oinarri bezala, eta gero olio esentzial desberdinak aukeratu ditut, bat mandarinarena eta bestea izpirikoarena. Horrez gain, kolore pixka bat emateko, larrosa petaluak eta izpiliku petaluak erabiliko ditugu xehetuta. Hasteko, oinarrizko olio bat erabiliko dugu, kasu honetan almendra olio bat, eta horri olio esentzialak gehituko dizkiogu. Nahasketa hau egiterakoan, gutxi gora bera, 20 mililitro oinarrizko oliotan, bota ditugu 25 tanta mandarina olio esentzialanak eta izpiliko olio esentzialanak. Bainu gatzak erabiltzeko, ohikoena edo izaten da, bainu ontzi batean ur berua jarri eta hor pare bat eskukada gatz bota,
pixkat nahaztu eta bertan bainatzea. Baina, horrez gain, erabilera gehiago eman diezazkiokegu. Adibidez, oinen bainuak ere egin daitezke, denok ez daukagulako bainu ontzi bat etxean, ez? Oinen bainuak adibidez baita ere oso erlaxagarriak izan daitezke eta tente lana egiten duten pertsonentzat eta oinak oso kargatuta izaten dituztenentzako izan daiteke deskantsurako modu bat baita ere. Bestalde, dutxan ere erabili ditzakegu, eskuka bat hartu eta esfoliante bezala ere erabili ditzakegu. Ile koipetsuentzako ere egokia da, grasa koipe hori gutxitzeko. Bakit jende askok sendabelarrak bainu ontzian zuzenean ipintzen dituztela euren bainuetarako. Niretzako agian ez da modurik egokiena, azkenean petalo guztiak hor gelditzen direlako, gorputzean itxatxita, eta igual ez da modu erosoena. Beraz, bainuetan sendabelarrak jarri nahi baldin dituzuen, niretzat modu egokiena infusio bat egitea izango litzateke, ondo kargatuta, lapiko batean ondo belarrez beteta, gero hori iragazi eta ur hori gehituko geneoke gure bainuko urari. Nahasketa hau egin ondoren, petaloak xehetuko ditugu, errotatxo batekin, nahi izan ezkio mortero bat erabili dezakegu, baina igual ez dira inxe geldituko beraz, errotatxo bat erabiliko dugu horretako. Aukeratzen ditugun olio esentzialen arabera, aromaterapian efektu desberdinak egingo dizkigu, eta adibidez guk batzuk bai prestatzen ditugu erlaxagarri bezala, eta beste batzuk berriz arnaz aparatuko bideak irekitzeko eta olio esentzial desberdinak gehitzen dizkigu. Batzutan gehienetan menta, ezkaia, izpilikua, eukaliptua izan daitezke, eta nahasketa horrekin modu berean ur berotan gatza gehituko ditugu, eta gero bainatzen ari garen bitartean, bapore horiek arnaztuaz, arnaz bideak irekiko dizkigu. Beraz, prest daukagu nahasketa hau, hemen daukagu sendabelar xehetuen nahasketa ere, eta orain denak batuko ditugu. Halako errezetak topatu ahal izango dituzue duela gutxi atera berri dudan liburuan, geure gorputzean eta etxean buru jabe, eta jakin dezazuen, 4 urtarotan banatu dela liburua, eta urtaro bakoitzeari dagozkion errezeta egokienak edo sailkatu ditu dela bertan. Urtaroen banaketaz gain, ikusiko duzue liburua beste 4 ataletan dagoela zatituta, 4 gai bezala hartu ditut nagusiak, etxea goxatzeko, geure gorputzean, garbiketa eta sukaldean. Eta orduan atal bakoitzean ikusiko dituzue nola prestaketa desberdinak ditugun urtaroari lotuta. Azken tantatxoa gehituko dizkio. Eta, ikusten duzuen moduan, kolorea, gris xamarra gelditzen da, izpiliku petalo xehetuen gantik, pixkat gorriago nahiko baldin magenduke, larrosa gehiago erabili beharko genuke, laranjaren azal lehorrak xehetuta erabili ditzakegu baita ere, eta hor pixkat laranjago geldituko litzateke, eta gero hori, elikagaiei botatzeko koloranteak ere erabili ditzakegu beste kolore batzuk emateko. Amaitu dugu, prozedura guztia, errex ikusi duzuen bezala, eta orain, gure ontzira pasako dugu, ontziratuta, etiketatuta utzi, eta ja erabilgarri izateko. Eta zikatrizatzaile bezala ere, bakigu itxasoko gatzak laguntzen duela, beraz, prozesu horretan ere lagunduko dugu. Gainera, gehitu dizkiogun olio esentzialei esker, lavanda izpilikoarena eta mandarinarena, bi hauek lagunduko digute, pixkat estresaren aurka aromaterapian egiten den lan horrengatik, eta baita erlaxagarri bezala ere. Ikusi duzu ez modu errazean egin dezakegun geure gorputza zaintzeko produktu bat, beraz, ez dago aitzakiarik, dena daukagu gatza etxean, beraz, animatu eta egin, ondo izan hurrengo arte. Ai, ama, aiora, ze plazerra dan, zukin ikastia, beti naturan murgilduta eta beti gauza eharrakin, Ai, ama, gatza horiek probatu gerrazkandik, nik egitea zan, umia, eskatetxian, da egiten duna espuma pila batekin, hola, baino behar bat, eta kanpoa. Danak moku, bat abestian mokuakin horbilduta, venga. Egia zen, lasai egoteko ere olako baino otxo bat egunen batian, biharra da honian, oso ondo. Eta zenba gauza honak ititu, ukenduak eta bestia eta. Mi esker da hurrenare zure zaiongo beha ikasteko. Hemen txenion, eta bolatxo hauei, perexin pixka faltazitza jo, no? Lehatza eta otarraizkanak, eta esan dira, berde pixa otako jot, 4 vuelta eman, irineti pasa, eta prejitu ingoitut. Eta egin behitu, lagunduko jak, no arkel hemen, otarraizkan buru hau, behitu hau, ze fundamentua edan hartzen. Hartzen dek,
eta buru guzti zanpatzen juteiz, eta bere zukuak ateatzen, bale? Eta betu, ja nola ja gorriak dauden, Illa, hemen, zutik kanpota dana ekazuitia. Ondo zanpantu, ondo goxatu, eta gero iragatzi ingo da, no? Eta ja oli horrek eukiko kriston zaporik. Ondo. Bueno, eta esan dezu guaina izeala orduan, bueno, azkenengo diseinuak igotzen aizea, no? Azkenengo kolekzioa alegitea. Ja, azken publikazioak igotzen nahi naiz, eta lehenengo, ja pixka planteatzen 2025an zein, zezin, ze funtzionatun 2024an, eta kolekzio berria planteatzen, hori, atatzeko lehen bailen, gogoak atelako, porque nahi hori moitzea, eta azkenean kolekzio artistikoak ateatzia. Claro, horre moitzeik, eta horre azkenean burua okupatuta, gorputza, eta dana mantentzik eta goxatzen, ez da? Hoi da. Ona. Eta, aurreatzia hola pixkan, nondik noe biliko gehan kolekzio berri horrekin, edo zetu pateko deun? Bai, hori, lehen gurtekoa ongi etorri infernura da, oain, infernuan sartzen geha, eta pixkat inspiratuko naiz, apaizetan, monjetan, kristianismo pixkat, eta ze pertsonai daude infernu barruan, los 7 pecados capitales, bai pixkat inspirazio bezala ere belkoet, eta hortik anibiliko naiz pixkat. Ona. Bai. Eta, bueno, eta guain lehenu esan ere bai Bilbo alde, Madriden, Zarautzen, nondik noe biliko aizen, nun botako eka ingura, o handikan bibiltari biliko aiz. Vuelta al mundo ingoet. Vuelta al mundo ingoet. Vuelta al mundo, ona. Bai, berbenir pixkat hori, ez finkatu toki baten, nahi onderen moda pixkat ibiltzia hortikan, eta nahi dunak ikustia, eta listo. Ona. Bueno, eta hau guztia, lehen esan duen, baina jendeak enteatzeko eta sare sozialetan nun topatzitu, nun izkeitzizu, nun txintxilekatzitu gauza hau guztia? Dena, normalian Instagramian, dala @darkbrrekin estudio, eta TikToken bai berdin dakat, Dark Studio, eta hori, BRrekin dia, R batekin enun jarri, baina Instagramen etzin utzi, horren bi jarri nion, eta azkenean, indar gehiago dakan ikustez, BRrekin... Dark. Bai, potentia dela izena, R batekin baino. Vale, ona. Bueno, eta egina, hori kaleko diseinuak eta beste historiak eta olako lanen bat eta etorriko eke bai, daka bat txintxilik edo... Normalian, kantzontzioak iteitut, algo diskoak kantzontzioak iteitut, eta... Eta hori bai, zure sozialetan topateko, normalian zure kantzontzio horiek erosile baitu? Normalian, oain, ediziones limitadas botatzen ditut. Orduan, 25 ateatzen ditut, eta Instagraman jartzen dena. Nahi bazu bat, eskatu jazu mensaje direktiketikan, eta ega planteatzen ebai, kamiseta berri eta sudara berriak ateatzia. Ez da eskak nun baiten otendetan dola, baizik eta egin zuzen nien saltetu, eta? Hoi da. Hori azkenean asko gertatzen ez da, noa baitera mateitu, eta ja X jarri berdek, bestiak X biderbi, uak biderbi, eta gero kiston garezti ateatzen. Bai. Hau nea botatzet. Bai, hori iragatzi, eta hauek behitu, zu fuertian, vuelta eta vuelta, eta baki zuen lehatza barrutikan erdi gorrina balima horrek izton goxua dala. Eta hau ingo deuna daia, plateraratu. Hemen, txirek itxarraka, ingo ditugu bolita gehiago eta plater gehiago prestatuko ditugu bilo jateko baino, bat txuguna inbiar deu, hemen gaur egun hasi baino lehenugu. Bueno, eta kantzontzillo eta kamiseta horiek, ze zaugarri, nola bereiztuko ja, nola jakingo dia iria diala? Normalian kantzontzilloak berziklauak iteitut, eta nik tintatzitut eskuz lo que sea, eta hori, dia kanzoncillos sueltos, aitonanak ere beltzeitu benak. Boto jakin, da metikua? Ez, botoi gabe, porque gomita batekin edo? Gomita, eta botoi ez tegut jartzen, ze normalian botoi esenek ere biltzau. Ja, bez. Horrek, dekorazioa da, orduan, ez dute... Gaina, alko deuzkoiek normalian txixeteko ge, altza iteituta dana, ez da? Ta listo, bai, hori da. Gatxi baino, altza. Ta kamisetak, hori, normalian... Hori hartzunen iteitut, gaiaken kontatzet, kilometro zero, zaiatzen egiten dena. Eta hori, pixka da nire zaguarria. Ona, simplia, gaur indian bazkaila bezala, unego porru zala, simplia eta ona. Ze gauza ona dan porru zala. Bai, asko gustatzen nahi. Nire, bai, mordo bat. Eta guk etxian askota, astero jaten dugu, astero. Ez bada honek nervioso gartzen nahi. Bai. Bitula, porru zalda ehar bat, eta gaur ingo jouna gainean mundu eta hori gainean jarrita, hau dut ja jatetxe bat egiteko mogu. Hemen jarriko eskiu, hola bat, bi, eta iru, eta dantza mundua ze utzitakak, oibiltzea izo, ze? Bai, utzitakak, ja, leheno, oza normalen etxian itet dantza, eta poko maz, ja, leheno irakasle izan itzan, Antonio ikastetxean izan itzan irakasle, ez da? Irakasle, 4 urte honitzan, baina ja...
demora asko kentzeit dantzak, demora asko kentzeit modak, orduan, bat edo bestia. Bai, barre oso, bestela geotan erdizka, ez da? Bai, hoi da. Eta nahi moda, eta listo. Bueno, eta mai gainen dakauna, zekarri dukor. Ni leheno bat aurreko jarrizkia, baina geho ze espinillerak bai, ez da? Espinillerak, hori beldurran aksesorio bada, lukana. Eta geho, alkamera horiek erdel 2023ko dantzarian luka da. Eta beta aurrekoak, hori, protekzio bezala erabiltzea. Adibidez, zuk jarrituzuna negarriz izen haue. Osea, malkoa bezala ditu. Vale. Eta, pues hori, pizkatek garri zoiz, bek ikusteko. Ona, eta espinilla horiek zede, norbetek emateik genian behak mina hartzeko, no? Claro. Protekzioa bezala bada, luk hori, bai. Ona. Lagunak, behitu hemen, Behitu, olio hau da, gauza horre, horrekin maionesa batiteko ere, maionesa batin horrekin, gauza errai. Bueno, zertako alegia. Gaur ringo deuna da, hemen gainetik pixka bota, pasatu gabe. Hola, amendik eta goitzai, eta gero horrela xe. Bueno, eta horru salda hau indageo, hemen txegelditze geha. Ni eta Mark, hau goxatzen, eta igual beta horreko jarri eta dantza pixatik ingo jo. Hombre, baiet. Eskerrik asko toteatik, eta jarraitu goxatzen, eta goxatu gazten. Aio.